Gabon, frakinez arabaren izenean hitz egiten ari naiz, eta frakinez arabak datorren lehendakariari eskatzeko duena nahiko sinplea eta nahiko zehatza da. Eta zera da, aurreko urriaren 6an Gasteizen kalera manifestazioan ateratzen jendetzari kasu egitea eta oihukatu zen frakinez hori nolabait gauzatzea. Hori nola egin daiteke? Nahiko erraza da hurrengo lehendakariarentzat borondaterik badu. Alde batetik guk proposatutako konpromesu batzuk sinatu eta hortik aurrea hoiek gauzatu. Zertan datzaten konpromesu hoiek? Ba, datorren euskal gobernuak ez jartzea inondik inora dirurik, diru publikorik frakin egiteko gogoarekin edo asmoekin dauden enpresei ez jartzea diru hori. Bestalde, legeen aldetik ere oztopatzea frakinaren jarduera hori, eta dituen ahalmen guztiak eta indar guztiak energi berriztagarrietan oinarritutako eredu energetiko batetan ipintzea, eta ez hidrokarburoetan eta energia fosiletan oinarritutako eredu energetiko batean. Horixe da, guk datorren lehendakariari eskatzen dioguna